Bueno, kaixo guztioi, eskerrik asko mahai inguru honetara etortzeagatik. Hasi baino lehen esango dizuet, lehenengo hilabetan ez dela gehiago kobratzen, bale? Lekua badau, beraz etorri gauzue gertu dago, etorri, dut barik. Bueno, asko badakizue, baina mahai inguru honen bitartez aurkezten dugu baita ere, gure getxoan egingo dugun 24 ordu euskaraz ekitaldia, maiatzaren 23an hasiko gara, arratsaldeko 8 inguru edo, eta bukatuko dugu maiatzaren 24an, 8 inguru bai, 24 ordu dira, ezta? Aprobetxatzen dugu bai, getxostarrak.eus webgunea gogoratzeko, eta hor bertan izena egon behar duzuela ekitaldian parte hartzeko. Eta, bueno, beste barik, mahai inguruan ideia da, apur bat, guk hemen getxoan egingo dugun ekitaldiari begira, beste herri batzutan egin darezan antzeko ekimenei buruz informazioa hartzeko, ezta? Hemen ditugu hiru parte hartzaile, hiru herri desberdinetatik, azkenan herri bakoitzak bere soziolinguistika berezia dauka, eta orduan apur bat ikasi gure duguna da, esperientzia hori eta guri laguntzeko asmoarekin. Gero bukaeran galderak egiteko aukera dago, beraz galderak badukazue, apuntatu edo gogoratu eta gero egingo ditugu. Beste barik, nire eskerretik hasiko gara, zuen eskumatik, bai? Asier La Fuente daukagu, aurretik etorriaku, bera da Olbea Euskara Elkartetik, bere esperientzia hasiko da kontaten, gero ekiko dugu Lasartetik, baita ere, Naiara Mujika, bera Jakune Euskara Elkartetik etorriaku, eta azkena Derioko Ziortza Sanz, Tximintze Euskara Elkartetik. Beraz, beste barik, hasiko gara, lehenengo eta gain Asierren esperientziarekin, beraz, berarekin usten zenituzten. Arratsaldean, guret eskerrik asko gonbidatzeagatik, gustora etortzen da getxo eta gogortara, belarri pres eta hau bizi gehiago ezagutzera, kaletik eta galdetzen duen dagoen kulturretxea, oso gustora, aieratu neso nahi. Bueno, kontatzera gatoz, ea nola egin genuen hau orain, ez? Motz-motxean azaldu nahi dut, zergatik antolatu genuen, zertarako, zer egin genuen, egin genuen balorazioa, eta hau orainen ze geratu den, ez? 2016ko ariketa hori egin da gero. Zergatik antolatu genuen, nahi bat genuelako eta behar bat sentitzen genuelako, ez? Uste dugu, ariketa mota hauetan motorrak direla euskaldun aktiboak direnak, ez? Horik dira martxan ipintzen dutena eta beharra sentitzen dutenak eta esparroak irabazi nahi ditugunok, ez? Eta hor dago muina nolabait ariketa hauek martxan ipintzeko. Gero ikusiko dugu, jende asko dagoela euskaraz hitz egin nahi duela, euskaraz bizi nahi duena, baina badauka baina bat, ez? Gero agertuko dugu. Zertara kontrolatu genuen? Konturatzen garelako ze joera dugun euskaratik erderara pasatzeko, ez? Zerrez, inork eskatu gabe, edozein momentutan pasatzen gara, naiz eta nahi hori eduki eta behar hori eduki, ez? Hor dago, hor proposatu genituen 4 egun portaera berriak probatzeko, ez? Euskarari gehiago eusteko. Oraindik ez genuen hitz egiten ohiturei buruz, jakinda ohiturak direla portaerak behin eta berriro errepikatzen direnean eta sistematikatzen direnean, ez? Orduan 4 egun horietan ezin da ohitura bat finkatu, eta 11 egunetan igual ere ez, baina probatuko ditugu portaera berri horik eta gustatzen bazaizkigu agian ohitura bihurtuko dira, ez? Zer egin genuen? 3 gauza egin genituen. Behin eta berriro errepikatu genituenak. Izen emate ekintzak, izen emateak bilatzeko ekintzak, batzuk behin eta berriro errepikatu genituen 9 hilabete horietan zehar. Prestatu genituen herritarrak, hau da, erreza da esatea, guazen 4 egun horietan euskaraz bizitzera, guazen gehiago eustera euskarari, baina badakigu ze zaitasuna da euskagun, ez?
betiko euskaldun horren aurrean ipintzen garenean, ohitura daukagula erderaz hitz egiteko berarekin, eta erderaz hasten denean, gure nahi eta gure behar guztiak desegiten dira, ez? Orduan, herritarrak euskaldun horiek prestatu behar genitu, eta horretarako gauza batzuk egin genitu, ez? Alduntzeko prozesu bat izan zen, bizka feminismotik edan da, empoderamiento hori ere euskaldunekin egitea, ez? Eta beste aldetik, aukerak sortu behar dira. Hau da, euskaldun horiei, euskaraz bizi nahi duten horiei, nolabait alfombra gorri bat ipini behar diogu, ez? Erreztu behar diogu portaera horiek martxan ipintzea. Bueno, esan behar dut, 9 hilabete horietan zehar prozesu bat izan dela, guk autogestionatu ginen, autofinantziatu ginen ere bai, instituziorik gabe, eta antolatze mailan egon ginen 4-5 lagun koordinazio taldean, ardurak hartzen, eta beste 20 lagun lanean, talde ezberdinetan banatuta eginkizun ezberdinekin. Zer egin genuen, Aguraindarrek izena emateko, hau da, bilatzen genuen preaktibazioa, bezareko, maiatxan gaude hori, baina azaroan ailegatzen direnean 4 egun horiek, nolabait presnago 4 egun horiek euskaraz bizitzeko, ez? Proposatzen genizkien portaera berri horiekin, orduan izena eman behar zuten, bai? Orduan, simple, atera genuen triptiko bat, eta horrekin kalera atera ginen. Momentu ezberdinetan, pintxokote garaian, jaiak zeudenean, ekitaldiak zeudenean, banan eta hurbiletik proposatu jendeari azaldu, ze hori oso gauza berria zen 2016an, gu kopiatu genuen egia auzotik, zer egin zuten eta hortik moldatu genuen gure erara. Baina guztiz berria zen, ez genekien zer aterako zen hortik, hurbiletik azaldu behar genuen dena. Jendeak izena ematen zuenean, datu horiek jasotzen genituen, eta hori oso erabilgarria izan zen hortik aurrera haiekin harreman bat edukitzeko, eta oraindik aurrera begira oso interesgarria da gero saretzeko euskaldunen komunitatea. Bidean, buratu zitzaizkigun gauza batzuk, danak zegoen hasieratik programatuta, eta txapa bat egin genuen. Gure kasua mentxatezen egon orain proposatzen den bezala, hau bizi eta belarri pres metodologia, lasartetik abiatu zirenak. Guk bakarrik euskaldun konprometitu hori behiratu genien, aktibatzeko, eta portaera batzuk proposatu genizkien, horiek plazaratzeko, baina identifikatu gabe. Gure hausnarketa izan zen, txapariko berena dela lehenengo hitza eta bigarren hitza ere euskaraz esatea. Orduan, gero egin genuen txapa bat, nolabait alduntzeko, esateko nik erabaki hartua daukat, egun horietan euskaraz egin dut, ez? Prentsaurreko bat eman genuen, egoitza bat lortu genuen, kale nagusian oso leku honean, utzi ziguten doainik. Hor, ostirale antolatzen genituen animazio batzuk, beti helburu horrekin izena emateko. Bilerak egiten genituen, hori pini genuen postontzi bat, jendeak izena ematen zuenean, hor sartzeko bere papera, kamisetak ere egin genituen. Lankidetza batzuk egin dituen, herriko antxaki taldea, dantza taldearekin, nolabait gizarteratzeko, herriko jaietan banderinak, tabernariekin kanpaina bat egin genuen, jendeak ere eskatzeko euskaraz, identifikatuta, haiek txapa batekin. Udaldizkarian artikulu bat, herriko sarreran kartel batzuk ipini genituen, eta hori izena emateko, bigarren gauza egin genuen, herritar horiek izena ematen zutenak edo bitartean etorriko zirenak ondo prestatu, aldundu eta aktibatu. Eta horretarako ezagutzen diren tel ikastar horiek edo euskaldun tailerrak egin genituen, 3 egin genituen 6 hilabete horietan, eta hortik nolabait atera genuen lan bat redaktatuta, hau da beste gauza bat, liburu horiek erosi genituen eta eskuz ibili ziren herritarren artean, baina ikastar horietatik jaso genuena nolabait redakzio lan bat egin genuen eta hori gero formatu ezberdinetan eraman genuen, ez? Webgunean argitaratu genuen, e-mailak bidaltzen genizkien, boletinen bezala, edo WhatsAppez, sare sozialetan, hau da, ikastarretara etortzen ez jendea, gehiengoa, hori, nolabait, zinimiri bezala prestatu,
gero ailegatzen zirenean 4 egun horiek, portaera sorta hori aurrera eramateko. Dekalogo bat osatu genuen, herriko jaietako egitarauan, mikrobideoak ere egin genituen, dekalogo bat paretetan itxatzi genuen, agurainen, aldizkari batean, Arabako Alea aldizkarian, astero ateratzen genuen zutabe bat, eta gero kuzionatu genituen liburuzka batzuk, 7 hizkuntzetan zegoen, gomendioak euskaldunentzat eta erdaldunentzat ere. Batzuek bidea emateko euskaldunei eta besteek euskarari eusteko. Bueno, azaroaren hasieran hori lortu genuen, 284 lagunek sinatu zuten aurretik 4 egun horietan portaera linguistiko berri batzuk ipiniko zituztela euskarari eusteko edozein egoeretan. Hori zen gure helburua. Beste aldetik, 3. atala sustatzaileak bilatu genituen. Hau egin genuena zen, bizitak egin genituen. Agurainiko kolektibo, merkatarien artean, dendarien artean, entitatetan, elkarte gastronomikoan, elkarte kulturalak, horrela egin genituen 155 bizita. Eta horrela hor bilatzen genuena zen, nolabait, lehen aipatu dudana, euskaldun horiei ere errestasunak ematea euskara erabiltzeko. Neurriak hartu behar zituzten euskara erabiltzeko. Da bizkat, euskaraldiaren barruan 2019-rako proposatzen den plana. Oraingo honetan, 2018an, norbanakoek hartu behar dituzte konpromisoak eta 2019an kolektiboak, entitateek hartu behar dituzten neurriak. Diptiko bat egin genuen eta horrekin bizitak egiten genituen eta antzeko prozesu bat jarraitzen genuen, datu base bat egin genuen eta gero tarteka haiekin harremana mantentzen genuen. Sustatzaile kanpainaren barruan sartzen zen entitate bat, nolabait sartzen genuen esku horri honetan, eta esku horri hau joan ginen betetzen, eta euskaldunei pasatzen genien tarteka, haie jakiteko non aurkituko zituzten errestasunak euskaraz hitz egiteko. Eskatzen geniena sustatzailea zen, ez eskatzeko erderaz hitz egiteko. Euskaldun bat joaten baldin bazen, gai baldin baziren moldatzeko, oraingo belarri pres kontzeptu hori, gai baldin baziren ulertzeko, orduan ez eskatzeko erderaz hitz egiteko, hori zen bizkat marra horri. Orduan horiek gero zerrendatu eta euskaldunei eman leku horiek identifikatuta edukitzeko. Gauza bera mapa digital batean ipini genuen, eta aipatu dudana, bizita horiek, komertzio ezberdinetan, eta identifikazio txartel hori ipini sarrera. Bukaeran alfombra bat egin genuen, gehiago ikustarazteko egitasmoa eta non zeuden aukera horiek, lehen aipatu dudan bezala, aukerak eman behar dizkiegu euskaldunei gehiago erabiltzeko euskara. Eta bukaeran lortu genituen 154 establezimendu kolektibo eta erakunde horretan sartzea. Horrekin, gure ustez lortu genuena izan zen inertzia sozial bat. Ondo ikusita egoteko euskarari eustea. Ez da ohiko gurea, elkarrizketa elebidunak gertatzea. Kolektibo eta entitate horiekin egindako lanari esker, nik uste dut orain agurainen onartuago dago, euskarari eutsi nahi diona, onartuago dago, ez da hain bitxo raro, lehen izan ziteken bezala, orain hobetu ulertzen da. Eta moldatzen gara eta ez da zer pasatzen, gainera sensazio onak geratu dira eta aurrera egin dezakegu. Zer gertatu zen 4 egun horietan? Guk 3 ondorio ateratzen ditugu. Ekimen mota hauek balio dute harreman berriak euskaraz egiteko. Sortzen duzu giro bat, arau berri batzuk, baldintza batzuk, eta batzuek salto egiten dute. Sortzen dira harreman berriak personen artean. Euskaldun horiek ere portaera berriak probatzeko balio du honek. Eta ohiturak bihurtzeko joera bat sortzen du. Bizipen onak sortzen dira eta jendeari galdetzen duzunean hemendik aurrera zer egingo duzu. Jarraituko du nire portaera hauekin. Orduan, gerta daiteke gero portaera horiek bihurtzea ohiturak.
ez dugu neurtu, ea benetan hori den, lasarten egin zuten bezala, ez? 3 hilabete eta gero berriro neurtu zuten eta ikusi zuten portaera horiek mantentzen ziren, ez? Guk neurtu genuen justu bukatu da gero, ez hortik denbora batera. Orduan, aipatu ditudan 3 horiekin bizkat zenbakietan ekartzeko, bukatu eta gero galdeketa bat pasatu ginen, 8 galderekin, 7 ziren itxiak, zenbakietara eramateko, eta bat irekia. Orduan, 3 ekarri ditugu. 4 egun hauetan harreman berriak lortu dituzu euskaraz? Galdetzen genien, ea zein arlotan, etxekoekin, kuadrillako arloekin, ez dagoenekin. Eta hemen dago irakurketa bat, lehen aipatu dudana, ariketa hauek balio dute jendea harreman berriak sortzeko. Eta hori oso positiboa da, hori da gure helburu bat ere. Eta beste aldetik, ikusten da, edo guk egiten dugun irakurketa da, antolakuntzatik lantzen diren eremuak, hau da, neurriak hartzen duten kolektibo edo atal sektore horiek, horretan irabazten dira harreman gehiago. Orduan, horregatik oso importantea da, gure kasuan ez, 2019an etorriko den egitasmo hori, kolektiboak, entitateek neurriak hartzeko, hori funtsezkoa da, gero euskaldunei pixkat bidea errazteko. Guk batez ere landu genuen merkataritza, ostalaritza eta kolektiboak, eta hori ikusten da, dendari eta tabernaren artean zenbat harreman berri irabazi diren, baina adibidez lan munduan, ez genuela bat ere ikutu, baliabide faltarengatik, hori ikusten dugu ze harreman gutxi irabazi diren. Prestatzen baldin hau lan munduan, seguru irabaziko direla hor ere harremanak. Eskatzen genien markatzeko zein portaera plazaratu ditu egun horietan. Eta hemen ere badago irakurketa polit bat, ez? Diferentzia dago. Hor daude ezkerrean daude proposatzen genizkien portaera berri horiek. Batzuk oso ezagunak dira eta beste batzuk berriagoak dira. Orduan, portaera horien artean diferentzia, batzuk errezak dira eta beste batzuk zailagoak dira. Eta hemen dator pizkat lehen aipatzen duen nahia horren baina. Euskaldunen artean ez dago zalantzarik, batzuetan instituziotik ere zalantzari pintzen da, zein da euskaraz bizitzeko nahia. Gure ustez, nahia badago, baina jendeak erreztasunak behar ditu. Prest dago esfortzu egiteko, baina neurri bateraino. Eta kasu honetan, gu irakurketa hori egiten genuen. Lehen hitz euskaraz esatea eta nire inguruko batzuekin adostu euskaraz hitz egitea hori egingarria da gehiengo batentzat. Baina elkarrizketa elibidunak adidez mantentzea edo keinutara ailegatzea hori portaera zailak dira. Orduan, oso importantea da baldintza onak sortzea euskaldunok euskara gehiago erabiltzeko. Gehiengo batek, behintzat. Beti egongo dira, egongo gara, batzuk oso aktiboak, oso konbentzituta, oso kontzientziatuta eta horiek gehiago entzuko diotu euskarari. Baina gehiengo batek behar ditu neurri horiek eta alfombra bat. Hau da aipatzen duena, ze joera egon daiteke halako ariketa bat eginta gero, galdetzen genien ea asmoa duten jarraitzeko portaera berri horiekin, Gure ustez, sensazio onak utzi zituen, bizipen onak eduki zituen jendea, eta orduan hortik dator, jendea prest dagoela jarraitzeko portaera horiek. Eta nola sentitu zen jendea? Ekarri ditut haiek aipatutako gauza batzuk, Nire bizipena aberazgarriak izan dira, alde batetik aukera izan dudalako euskaraz gehiago mintzatzeko, eta beste aldetik harremanak gehiago lortu ditudalako. Balorazioan atera egin datu horiek, Bestetik, erderaz hitz egiteko ohitura aldatu dezakegula konturatu naiz. Nik uste dut euskaldunok kontzientzia hartzen dugula gure portaeraz, gure ohituraz, eta noiz pasatzen garen euskarara eta noiz pasatzen garen erderara. Igual, halako ariketak ailegatu arte, uste dugu euskaraz bizi garela, topera, baina gero gure joera hori erderara pasatzeko ez gara konturatzen, Halako ariketa bat planteatzen denean, orduan gara bizkat kontziente. Nire inguruan eta eguneroko elkarlanean nirekin egon behar direnekin, gaiari buruz hitz egiteko denbora hartu dugu eta beraien aldetik jarrera irekiagoan nabaritzen hasi naiz dagoeneko. Hau askotan aipatu digute, asko eskertu dute kanpotik norbait etortzea,
berdin da ze elkarte, ze entitatea, gaia mahai gainean ipintzeko. Hau da, barrutik norbait, nahiz eta nahi handia eduki edo beharra handia eduki euskaraz hitz egiteko, zaitasunak ditugu, konfliktoa sortu daitekela, edo ez da erosoa, gai hori horrela planteatzea. Kanpotik etortzen joaten baldin bada norbait, antolakuntza bat, hori asko eskartzen da. Zenbait gainean ipintzen da, meloia irekitzen da, eta hori irtenbide baten non basarik. Antolakuntza eredugarria izan da, egunean, orain euskalgintzarako mugarri historiko izan da kanpaina hau. Egia esan, gu pixkat aldapa berak geuden, ez genekien nondi jo, zer egin, betikoa egiten ari ginen, eta ikusten genuen ez gindua zela aurrera, pixkat euskalgintza daukan bide gurutxe famatu hori, rotonda batean pixkat galduta. Halako sensazioarekin eta honekin argitu dugu pixkat gehiengo bat behintzat zentratzeko nonbaitetara eta horretara joateko. Hau oso interesgarria da eta lehen aipatzen duena, nik beti bezala jarraituko dut, euskara erabiltzen, dakitenekin. Hor dago gure ustez gako bat, Nahiz eta askok euskara jakin, herrian, erabiltzeko ohitura falta da. Ez dakitenei, ni ez natzaile euskara zuzenduko. Dakiten askok, zertxo gai erabiliko balute, kriston aldaketa nabarituko litzateke herrian. Hau da aipatzen duena, herri guztietan egon daiteke oso jende aktiboa, baina fijatu behar gara, 170 horretan, moldatuko direla gehiengo bat mugitzen den lekura, eta orduan gehiengo hori baldin bada euskararen bidetik, horretara moldatuko dira. Baina horretarako errestasunak eman behar zaizkie. Nahi eta beharra badago, baina jendeak errestasunak behar ditu, Eta horregatik neurri horiek eta erosotasun bat eta babes sozial bat behar dugu euskaldunen gehiengo batek euskarak gehiago erabiltzen. Eta aia bukatzeko, erabileran geratu diren ondoriak agurainen, hainbat aguraindar aldunduta eta aktibatuta geratu dira, eta inertzia sozial bat geratu da, lehen aipatzen duen ideia hori, nolabait onartuago dago euskarari eustea. Eta onartuago dago ere, beste aldetik, erdaldunen partetik edo euskara ulertzen dutenen aldetik, bidea emateko. Zuek egin ezazu euskaraz, nik ulertzen dut, eta hortik da bizka bat. Agurengo euskalgintza aktibatu da, gelditu da. Jarraitu dugu 2 urte hauetan, jarraitu dugu prestatzen orain datorrena, eta gainera indar dezenterekin, eta aurtengo ez dugu bakarrik agurainen planteatuko, lautada mailan planteatuko dugu, Orduan, guretzat oso ekimen potente izan da, eta jende asko hurbildu da, lehen nolabait urrunago edo hotxago zegoen. Eta gainera, uste dugu, eman dugun pausoarekin, pauso ausartagoak eman dezakegu. Eta instituzio ere horrela transmititu diegu ere bai. Jendeak nahi duela, behar duela, eta neurri gehiago hartu behar direla, eta babes gehiago hartu behar direla. Bai baliabide ekonomikoak eta bai baliabide sozialak. Eta hori da. Arratsaldeon, eta eskerrik asko hemen egoteko gonbidapena luzatzeagatik. Esan duten bezala, ni Lasartetik nator, eta pixkat gure esperientzia kontatuko dizuet, baina gurean egitasmoa 2016an gauzatu zen, 2016an aurrera eraman zen, baina batzuzkan aurrekari batzuk. Ez dakit entzuna izango dezuen, edo ezaguna dezuen esperientzia, Lasarten duela 30 urte egun ez dagoen egoera soziolinguistiko batetik abitzen zen, kalean euskararen erabilera oso urria zen, eta pixkat egoera horren beharrei erantzun da, herritar baten aportazio bonbera bat esan daiteke abiapuntu izan zuela, euskararen lehenengo maratoia sortu zen. Zer da euskararen maratoia? Lasarten erronka bat jarri zuten mahai gainean,
erronka hori izan 40 orduz mikroari euskara hutsean helduko zitzaiola, bai? Festa giroan, giro ludiko batean, eta, hasieran erronkatik sortu zen hori, urteetan zehar bere bilakaera eman du, eta hori ikusiko duzue. 2016an konkretuki, Euskararen maratoiaren 9. edizioaren urtea zen, baina, urtero bezala, lau urtean behin bezala, badago lan talde bat, talde motor bat, egitasmo horren inguruan biltzen gerana, normalean eta urteetan zehar hasiera batean ez bezala, geroraia Jakun Euskara Kultura Elkarteak eta Udalak elkarlanean, motorlanetan ibiltzen badiare, gero herritar kolektibo guzti baten lan izaten da maratoia aurrera eramatea. Zer gertatzen 2016 urteko egoeran, urte berezi xamarra zen. Euskalgintzak ospakizun urtea zuen bere horretan, Landaberri herriko ikastolak 50 urte hurrena zuen, Jakun Kultura Elkarteak gure elkarteak kasu honetan 25. urte hurrena, Bertso Eskolak ere 25. urte hurrena, eta era berean 2016a maratoi urtea zen. Orduan bazeuden plaza nahiko aberikor genukan kasu honetan. Dena etzen nainona, hasieran esan dizueten bezala 40 ordu horiei plazan eusteak erronka kutsua bazeukan ere urteen poderioz eta zorionez erronkagarritasun hori galduta zeukan, ez? 8. maratoian jendeak herritarrak planteatzen zuten. Hurrengoan ere maratoia egin behar dugu, honek zentzua dauka, edo nolakotasun honekin zentzua badu, zeintzu zian maratoia. Esan bezala, zentzua dauka, motorretik planteatu zana da, oraingo urtera arte ezaguna zen maratoi arrunt hori birformulatzeko behar bat ikusi zen. Zer buruz ezkan maratoiak, orain arteko maratoiak, eta saltatu dut. 40 orduz euskeraz etengabe plazan egotea, mikroak 5 minutuko etenik ez zuela. Beste helburutako bat zen euskararen inguruan ahalik eta jende gehien biltzea, herritar gehien biltzea. Herriko euskalgintza elkarrengana gerturatzea. Eta maratoia Euskal Herri osora zabaltzea. Zauzkan lau helburu hauetatik, azkena igual izan zen lortu etzena, baina besteak funtsean lortutzat eman zitezken. Orduan esan bezala, ekintzen maratoia birplanteatzera. Gure aurretik, maratoi urtearen lanketa horretan, beste zenbait esperientzia gontzian, hasierrek aipatu bezala egiako esperientzia, agurainekoa ere bai, Lutxo egiak ere bere esperientzia abian jarrizun, eta hor bagenezkan informazio iturri desberdinak. Horren artean, maratoia hastezan asteburutik, urriak 22-tik, abenduak 3 arte, euskararen egun arte, kasualidadez 40 egun ere hortxe zeuden. Heldu genion egitasmoa edo ekintza birformulatzera, eta ze planteatu genuen noengoan. Hau esan dut. Gure ekintzaren zezagarri eduki behar zituen. Hasierako maratoiaren tipologiak erronka kutsu horrek indarra zeukan, gure herrian eragina ere, apustuaren erronkagarritasun horrek, orduan nolabaiteko simbologia antzekoa behar lukeen ekintza bat adierazi behar zen, eta herrian zentzu soziolinguistiko eguneratu bat emateko garaia zen. Labur esan da, euskararen aldekotasuna janabaria zen, eta euskaldunak zirenak gutxienez gehiengoak ulermen hori bermatua geneukan. Orduan, erabaki genuen garaia zala kasu honetan ezagutzatik erabilerara salto hori egitekoa.
orduan berriro ere formulatu genitun maratoi berri honek edukiko zituen helburu berriak, ez? Euskararen inguruan ahalik eta herriko jenderik gehiena biltzea, berriz ere helburu izango zen, herriko euskaltzaleak elkarrengana hurbiltzea, baina euskararen indarberritze hizkuntza komunitatearen behar izanetik bideratuz. Behar izan hori kasu honetan erabilera da, ja ezagutza herrian bazegoela nabaria zen. Eta beste da zen euskaldungoa aktibatzea. Euskaraz hitz egiteko dauzkagun aukerak aprobetxatzea konplexurik gabe, bai? Orduan, hemen izan zen gure erronka berria, jolastu genuen, esan dizueten bezala, 40 orduz oain arte izan dakoa, 40 egun izatera pasazan, hori izan zen euskararen maratoian biformulazioa, eta orduan, pixkatabia puntua izango zen, orain arteko ohiko maratoia zana, eta hortik abenduak 3 bitarte izango zen formulazio berria oantxa azalduko izuetena. Vale. Hau pixkat ikusten ohiko maratoian 40 orduz, herriko norbanako eta eragile guztiak holtza gainean parte hartzen dute, beti ere behaien ekimena, euskeraz, antzerkia dala, dantza saioak direla eta aurkeztuz. Hortarako, orain euskeraldian ere erabiliko den figura, gure kasuan beti izaten zen 8kotea. 8kotea maratoia arruntan dinamizatzaile papela egiten zuten herritarrak. Eta aurten bi figura, 2016an bi figura berri hauek aurkeztu genituen, Aubizi eta Belarri Prest. Sartuko naiz ja. Orduan hori izan planteamendua, ez? Oraindik ere bazegoela gure egunerokotasunean lortu beharreko erronka bat, ezagutzatik erabilera salto egitearena, eta hortan planteamendu berri honetan hausnarketa batera iritsi ginen, zer egiten zaigu gain zaila euskara normaltasunez erabiltzea. Herrian ezagutza badago, baina oraindik erabilerara salto hori ez zegoen. Orduan, erronka berri hau bi planotan planteatu genuen, bat zan plano pertsonalean, baiet astebete euskeraz, batzuk hartuko zuten astebetekako erronka, gero bi figuretan manatuko da, orain ezaguna dituzuen bi figura horiek, eta zuen eguneroko martxan astebetez izango dituzuen harreman guztiak euskeraz egingo dituzue, ulertzen duten pertsonekin behintzat. Hori, Aubizi figurari dagokio, eta gero ere beste maila batean erronka kolektiboa da. Baiet 40 egun euskeraz, hori herriari botatzen zaion erronka zan, ez? Nahiz eta Aubiziak astebetez hartzen zuten erronka, herriak 40 egunez hartzen zuen. Hori da, oipatu bezala, izan planteamendua, maratoia bukatzen zenetik euskararen egun arte, 6 aste zeuden. Igual, hemen hobetu dizatu bezala. Bueno, 6 aste zeuden, eta hor bi figurek hartu zuten parte, alde batetik Belarri Prest eta beste batetik Aubizi. Aubiziak erronka hartu zuten bakarrik astebetez eta Belarri Prestak 40 egunez. Aubiziei eskatzen zitzaien euskeraz ulertzen zuten guzti horiekin euskeraz egitea eta ez ezagunak ziren kide horiekin gutxienez lehengo hitz hori euskeraz egitea. Eta Belarri Presten kasuan, behaien kasuan ulermena bermatua zeukaten, eta behaiei eskatzen zitzaiena da, behaien identifikazio txapa horien bitartez, beraiekin euskaraz egiteko gonbidapen hori uztatzea. Asierrek esan bezala, 6 aste hauetan aurrera eman zen erronka, ikerketa bidez neurtu zen,
Hortarako Aldundiari luzatu zitzaion egitasmoa eta berak diruz babestu zuen, eta gero Peio Jauregi EHUko irakaslearen bitartez ikerketa formatu oso bat landu zen. Berak ere numero batzuk bota zizkigun Peio, gure kasuan erronka formatuan luzatu zitzaion herrira, eta bere kasuan esan zuenez lortu garen ditun 300 aho bizi eta 3000 belarri prest. Hori zan gure erronka. Bi figura hauek parte baziren ere, erronkak azkenean 8 oinarri nagusi zituen, ez? Erronka honen oinarri nagusietako bat zen hizkuntzaren erabilera zen ardatza. 2 talde mota identifikatzen zian, bat zen talde urratzailea, ohitura aldaketa hori egingo zuena, kasu honetan ahobiziak jokatuko zuten paper hau, eta bestea talde babeslea. Ahobiziak inertzia hauek puskatzea, pixka babes hori emango zion figura belarri presta. Ez dizuet esan, baina ahobizi eta belarri prestak izan zian herriratzeko modu bat, baina guzti hau eusle metodologian oinarritutako zerbait da. Beste oinarrietako bat da, ulermena zala balio askatzailea, behinik behin ulermena bat zegoen, aukera bat zegoen horrela emateko elkarrizketa elebidun horiek, mintzamenaren balio gauzatzailea, azkenean mahai gainean jarri behar dira elkarrizketa elebidunak, elkarrizketak alde batera edo bestera egin dezan. Ez badira ematen, inertziak ezin da euskararen aldera puskatu ere, ez? Elkarrizketa asimetrikoaren balioa, eta ohiko harremanetan hizkuntza ohituren iraultzea. Azkenean, nahiz eta gure solaskideak euskara jakin badaudelako egunerokotasunean ja oso markatua dauden inertzia batzuk. Eta harreman berrietan ere euskara defektuzko hizkuntza izan dezan, ahobizien kasuan. Eta gazte eta helduak gizarte sektore nagusia. Ez dut aipatu hainbeste gauzen artean, guk erronka honen kasuan, orain Euskaraldian ere izango dan bezala, 16 urtetik gorako herritarrentzat jarri genuen fokoa. Hemen irudikatzen da pixkat esandakoa, maratoia bukatzen zenetik abenduak 3 arte 6 aste zeuden. Izen emate kanpaina bat iriki zen, gutxi gora bera 6-8 hilabete lehenago. Hortarako bide desberdinak erabilizian, bai sare sozialak, bai herriko edabideak, bai webare iriki izan bertarako. Gero izen emate hori aktibatzeko bitartekari desberdinak erabili ziren, alde batetik. Maratoiaren sare o motora zen Euskalgintzako elkarteak sustatzaile bezala erabili ziren, eta baita gainontzeko elkarteak ere. Euskalgintzako elkartekin banakako hitzorduak egin ziren, eta gurean ere sustatzaile bezala erabili genituen, eta gainontzekoekin sektoreka egin genituen bileratxo edo aktibazio horiek. Eta gero ere bai, egunerokotasunean eragin nahi zen, orduan herrian berez antolatuta zoden jarduerei emantzitzaio garrantzia. Etzan egitasmorako ezoizko jarduera berririk sortu. Herrian jaiak baziren, jaietara joten ginen izen emate herriarekin, eta aktibazio hori sustatzeko baliabide desberdinekin. Udaberriko bertso saioa egiten da herrian, gaietako bat, izan ziteken, planteatzen zen erronka berria. Izan ginen pixkat tematiak eta pixka plastak, eta kalean jartzen ginen bakoitzean bermatzen genuen izen emate horriak banatzeaz gain
nolabaiteko bilketa hori. Ez zegin gelditu banaketa hutsean, ez? Fokoa jartzen den jasoketan. Gero ere bai Txintxarri herriko edabidean enkarte bat egin zen, difusio bide ezberdinak erabilizian aurreko 8 hilabetetan zehar. Gero ere bai Euskara Maratoiaren plaza bera erabilizan azkeneko aktivazio bezala, hor ere stand bat zegoen izen emateko, eta bukaeratik hasi zen 40 eguneko erronka. Hor 6 ataletan dago banatua, ahobiziak asteka hartzen baitzuten erronka, eta belarri prestak 40 egunetan zehar. Hausaz banatu ziren taldeak, izan txanda desberdinak, eta ostiraletan biltzen ziren ahobiziak pixkat behaien inpresioak partekatu eta testigu aldaketa hori simbolizatzeko. Gure kasuan, esan dizuetenez, ikerketa eraman genuen aurrera, eta ikerketaren foko nagusia ahobizietan jarri zen, ez belarri prestetan modu kualitatiboan, kuantitatiboan neurria zenbat izan ziren neurtu zen arren, kualitatiboan pixkat gainetik ere neurtu zen, baina fokoa ahobizietan jarri genuen. Nola neurtu zen ahobizien esperientzia? Bi alorretan, alde batetik kuantitatiboan eta baita kualitatiboan ere. Ostiraletan izaten zian txanda aldaketak, orduan lehenengo ostiralean, pixka testigu hartzen zuten ostirale hortan, formazio saio txiki bat jasotzen zuten, bertan inkesta moduko bat betetzen zuten eta horreiten zuten identifikazio bat, bai 5 ezagun jarri behar zituzten, 5 lankide, 5 familiko kide, pixkat ere, gero aste horretan zehar, harreman horiek nola gauzatu ziren neurtu alizateko. Ostiralean, behin astea pasata, egiten zitzaion beste inkesta bat betearazi, eta hor jarri behar zutena da, kide horiekin nola egin zuten, eta zenbat maiztasunekin. Hau da txanda aldaketa baten argazkia, 4. eta 5. astekoa, konkretuki. Hau ez dizuet adierazi, baina pixkat herrian termometroa eta aktibazio hori mantentzeko udaleko balkoian erronkametroa jarri genitun, pixkat izen emateak aurrera junala adierazle zirenak. Guztira maratoia behin bukatuta lortu genitun 1927 belarri prest eta 1957 ahobizi. Kasu honetan ahobizien figura hirukoiztu egin genuen, jarritako perspektibetatik, baina belarri prestera ez ginen iritsi. Baina numeroak ere oso onak izan ziren, hor badago tranpa txiki bat, ahobizi zian guztiak belarri prestak ere bazian eta hala ere dago kontabilizatua. Esan bezala, gero erronka hau ikerketa batean neurtu zen, eta hemen daude pixkat emaitza orokor batzuk. Erronka hasi zenetik amaitu bitarte, fokoa bai ahobizietan, 21,4% egin du aurrera euskaran, aurrera pauso adierazgarria da, eta epe motzean izan duen eragina. Baina gerora, hau da erronka bukatu zanean nintzen azterketa, 3 hilabetean berriro pasatzen berdina, eta 18,8% mantendu zen. Orduan horrek esan nahi duna da, erronkarekin astindutako hizkuntza ohituren aldaketa denboran baduela bere posoa. Belarri presten hizkuntza bilakaera hizkuntza jasotzailearen ikuspegitik neurtu zen. Erronka iraun bitartean beraiek adierazten zuena da, belarri prest txaparekin edo identifikazioarekin gero eta herritar gehiago ziren beraiengana euskara zuzentzen zirenak, eta beraiek ere ohi baino gehiago heltzen ziotela hizkuntzari. Gaitasuna zuten belarri prest horietan, ahobiziak beraiei euskara zuzentzean, joera zegoen beraiek ere euskarara egitekoa.
eta 3 hilabeten buruan 17%ak dio erronka horretik baino gehiago hitz egiten duela euskeraz. Bale. Hau biziak euskeraz egiteko joera argia dauka, 89% belarri prestekin aritzakoan. Joera hori bizkortu egiten da ulermena eta hitz egiteko, joera hori bizkortu ulertu eta hitz egiten zutenen kasuan, hori esandakoa. Azkenean, nahiz eta herritar horrek belarri presta izateko hautua egin, gaitasuna zeukatenen kasuan, euskeraz egiteko joera bizkortu egiten zen edo ahalbidetu. Gero, nola sentitu ziren belarri prestak? Alderdi kualitatiboan ere neurtu zen, eta orokorrean denak izan zian oso adieraziten oso impresionak, oso eroso, ehuneko esan bezala belarri prestak 1000 eta piko zian, baino 1000 ziren, guztira belarri prest gutxak zirenak, orduan 700 oso eroso sentitu zian, 120 nahiko eroso, 12 bakarri zian nahiko deseroso sentitu zianak, eta oso deseroso 2 belarri preste bakarrik, orduan. Behaien erronka honetan edo ariketa honetan sentitzeko modua ere oso positiboa izan da. Hau bizien kasuan, adjetiko batekin deskribatzeko eskatu zitzaien bizitako esperientzia, eta orokorrean hauek izan zian ateatzeanak, polita, ona, gustora, positiboa, aberasgarria, interesgarria, merezi, atsegina, gozoa, bikaina, ederra, baikorra. Horren ikusten duzuen bezala hemen adjetibo guztiak ere oso positiboak ziren. Esperientziaren alderdi indartsuak zeintzuk izan ziren gogoak esnatzeko eragina. Normalean, ohiturak automatikoak eta inkontzienteak izaten dira, jendearekin elkarrizketa bat aurrera eramaterako garaian, eta esperientzia honek balio izan du jendeak barrutik zeuzkan gogo horiek bistaratzeko. Esperientzia hau kolektiboa izaterako garaian, ere ingurune indartsu eta babesle bat eraikitzea. Ez da berdina norbanako batek hartzen duen autu bat izatea, baino modu kolektiboan egitea babes sozial hori ere bertan dago. Ere ikusi da praktika soziolinguistiko urratzaileak bultzatzeko izan duen gaitasuna, azkenean ariketa edo joko honetan esperientzia aurrera eramateak egungo ohiturak urratzeko edo egungo ohiturak puskatzeko duen gaitasuna adierazi du edo ikusi da. Eta hizkuntza hautemate berriak. Herritar askok adierazten zuten, igual esperientzia berriak ikusi dituzte edo jakin dute pentsatzen zuten herritarraren batek etzekila euskeraz edo etzela euskeraren jakitun eta hor ikusi dute, fruteroak badaki euskeraz edo beste honek ere. Orduan, hizkuntza hautemate berriak izateko aukera hori ere indartu da. Hizkuntza erabileraren indarraz ohartu da. Hizkuntza elebitan izateko elkarrizketa horien aukera eman da. Azkenean disonantzia hori, nola azaldu. Berezko elebitako elkarrizketak ez dira naturalak, orduan mahai gainean jarrita aukera hori ematen da euskararen alde egitekoa ulermena eta gaitasun minimoa dagoen heinean. Eta hori ere belarri presten kasuan emaitzetan ere ikusi da. Jarduera berak sortu duen motivazioa herrian, eta azkenean ere garrantzi asko eman zaio txapa identifikagarriei. Txapak ze ekarri du. Zalantza zegoen hasiera batean txapa jartzearen ideiarekin, baina oro har txaparen esperientzia oso ondo baloratu da, harrotasun edo indar ausardi sentsazio bat eman du. Hau bizien kasuan euskeraz egiteko zilegitasun hori eman diola ere aipatu dute solaskideek. Txapa eramate hutsak ohiko baino jende gehiago euskeraz zuzentzea ekarri du, askotan ez dakizulako solaskide horrek euskeraz dakien edo ez, eta norberaren hizkuntza mapa zabaltzeko balio izan du, identifikazio hori. Eta
dakit erdiare esan duten, baina hau da ja behin erronka bukatuta herriko plaza. Bueno, eskerrik asko hori, batez bezu hori, ziortza nahiara tortagatik, hemengo jendeari, eta kanporiketu esanetu hori. Gombaratu dut bai hori, betxostarrak.eus webgunean izan emanatu zuela, eta bukatzeko Josik esan dit, eta estela emango osteburuen. Datorren ostegunean, ekietan bat dauela, bai Euskarak 365 egun eta zurrumurrik gabe ekimenak bildu direla, zein parre, Jose, ondo da. Euskara emigrazioa eta kultura aniztasuna batzen dituen ekimena, beraz datorren ostegunean, arratzaleko 7:00 Asebarri Kultura Elkartean egongo da ekitaldia, Xabiera Hierdik Xabera Itzalian oso bazaldia egongo du, papera badeko zure bai lekuan, beraz dute gehiago usatuko. Berbodromoa izango da eta pintxoa dugu bai. Bigarren ekitaldi bat egongo da maiatzaren 10-ean, Idurre Eskizaber egongo da gurekin eta emakumearen ikuspegia egongo du, beraz konbidatuta bazaldete. Eta besterik ez, eskerrik asko hori eta gure berri izango duzue laster. Eskerrik asko.